Mikel Tapia Ayerbe. Bakoitzak dauka neurriko, presioa berekiko, gutxitxok ahuldu egin zaitzak eta gehiegik ito. Azken edo lehenbiziko, pentsatzen ez naiz hasiko, gaurko helburu bakarra dakart, ondo pasatutak ito. Gaurko helburu bakarra dakart, ondo pasatutak ito. Nerea Elustondo Plazaola. Bi minutuero herri mina det, ta zumarra zaite ezagun, ezergatik ez norarik gabe, bertxotan sarri naiz jardun. Hau den aldatu nahi nuke baina, nio gehiagitxo iten dun. Salda badagon ez jakinarren, sibispazen para belun. Rokera zarrak bizi gerala, ea erakusten dugun. Orain dela 2 urte, Mikelek ondoa jota Nerea terapeutaren gana jo zuen. Gaur, ondo sentitzen dela eta terapia prozesua bukatutzat emateko eskatu dio Nereari. Nereari ez zaio egokia iruditzen. 3 bertso 8 handian Mikel hasita. Langabezian gelditu nintzen, ta ia jo nuen behea, eta 11 hilabetetan egin didazu mesedea. Astero ona etortzez, aspertua naiz ordea. Mesedearra egin didazu, ta eskerrik asko Nerea. Nere kontsulta etorri zinen, suizidatzear zeundela, ta horri buelta eman genion, nerez baitet nibela. Zuk badakizu gubiotatik, jakintxua ni naizela. Ondo zaudela ustearren zuk, badakitala ez dela. Ondo zaudela ustearren zuk, badakitala ez dela. Egia da bai azken aldian, galduta neukan algara, baino ekinez zure lanean, guztia didazu alda. Suizidatzeko puntuan egon, hori egia da ara. Kuota ordaintzen segitzeare, ia suizidioa da. Nirez naiz odol
urdinekoan, ila bada ze arraio, erdi prezio egingo dizut, zukala badezu naio. Ondo zaudela ni konbentzitzen, alperrik hainbeste saio, horrek badauka bere izena, espejismo deitzen zaio. Horrek badauka bere izena, espejismo deitzen zaio. Espejismoa esan dezuta, utzi nauzu txuri-txuri, hemen jarrita gaude parean, dirudinez aditu bi. Kuota ustea erabakidet, ta ikusten zaitut urduri, oain mesede norkeiten dio, zuk neri edo nik zuri. Mesedea da aldebikoan, ala izaten da berez, ta ordainketa kontuarekin, zu ez itxutu mesedez. Hemen zure zai izango nauzu, ila 2 urtetan legez, zure esku dago erabakia ona etorri ala ez. Zure esku dago erabakia ona etorri ala ez. Bikotea dira Unai eta Nerea. Harremana hasi zutenetik elkarrekin egiten dituzte plan guztiak. Nereak Unairi esan dio bere kontura planak egiten hasi beharko lukeela. 3 bertso 10 txikian Unai hasita. Astelenian hasi eta igandera, bideok ibili gera batera, mendi aldera edo Donosti partera, orain derrigor egin behar dut galdera, aizun ere anetaz aspertu altzera. Aizun ere anetaz aspertu altzera. Biok osatzen dugu, biko mundialan, batera izan dugu, 1000 martingalan. Zuta zena izaspertu, horren berehala, badakizunik asko maite zaitu dala. Bikotea nahi dut nik eta ez itzala. Bikotea nahi dut nik eta ez itzala. Nere laguntza nonbait zurentzat galera, itzalan gixan beti bainator atzera, baina egingo dizut
bigarren galdera, orain izeni eman behaiot ospera, ertzainak enerako bigarren sarrera, ertzainak enerako bigarren sarrera. Bakarrik geratu da, eta hau da draman, badakizu ertzainak gustatzen zaidanan. Badute talentua, badukate fama, sarrera bat sobera, aiu nahi lastana, kuadrillakin aspaldi egin nuen plana, kuadrillakin aspaldi egin nuen plana. Joeni gelditu naiz, tontua bezala, bideotzat aurpegilea daduzkat goibela. Uste nuen gu bideok idea bat ginela, eta ez pentsapena ematearren dela, uste de txakurrakin joango naizela, uste de txakurrakin joango naizela. Txakurra pres badago, orduan aurreran, baina euskaldunan nahiko zaila da sarreran. Bakarrik joateko nonbait gertu zeran, eta ondorioa gutxi gora beran, batera egon arren bi bateko gera. Batera egon arren bi bateko gera.